aldera Euskiaren bilatera da Brigada ura gaur itzuli da Zerdi usainaren bidea gaur itzuli da Sortaldera Zuk guztitako Maindireak banderatzat hartuta Batzuetan Lurralde okupatua da desira Kondenatu nazazu berriro bekatuetara Zabaldu kometak gaua izetara Eta ez esan ezer lasai ez esan Iargoizian itzein goden Gaufiarekin Zun guztitako Maindireak banderatzat hartuta Batzuetan Lurralde okupatua da desira Zun guztitako Maindireak banderatzat hartuta Batzuetan Lurralde okupatua da desira Orain, abesti zahar batean babesarekin Biluztuko zaitu Abesti zahar batean babesarekin Antzi ez nazazu Abesti zahar batean babesarekin Biluztuko zaitu Abesti zahar batean babesarekin Antzi ez nazazu Aba, arratsaldeon. Bueno, gaur bildu gara hemen gure azken lana aurkezteko. Elkar lan bat izan da, hemen Gari eta Bion artean egin dugun gauz bat. Egia esan, berak esaten du bezala lagun arteko bezarkada bat ezela edo, lagun arteko opari bat moduan, esan genezake dela. Eta, txikitatik ezagutzen ginen eta, askotan, bizitza elkartzen da puntu batzutan eta, elkartu ginen eta horrelako gauz guretzat ederra atera duguna. Atera batetik liburu bat eta bestetik disko bat. Eta, ez dakit hitza zukartuko duzu momentuz edo... Ez, pixkat, ingo duguna gaur da pixkat, diska oso azteu joko, baina kantu batzuk joko ditugu, baita liburuko poema batzuk errezitatuko ditugu, eta gutxienez jakiteko nondik norakoa diren diska liburu honen barruan aurkitu dezakegun gauzak, ezta? Eta holaxe. Arratsalde on denoi, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko Sergioi, aspalditik ezautzea eta proiektu hau martxan jartzeko nirekin kontatzeatik eta nire hitzak nahi zitula eskatzeatik, ez?
oso garbi dakau, eta, pasaden azkenien ere komunikabideen aurrean esan genuen, disko hau gabe, liburu hau ez litzatekeela plazaratuko. Nik oso garbi dakat, diskoa da importantea proiektu honetan, Sergiok bakarka bere bideari ekin nahi izan diolako, erasorekin da osorekin 8 disko plazaratu ostian, bakarrik modu intimista eta akustiko bat hasi nahi izan du, eta eskatu zian laguntza, eta gustora eskenien nion, kajoi batean astuta neukan material bat, eta hartikan sortu da goizta. Gustua nago beste kontu batetik ere bai, eta jolas txeki bat edo ariketatxo bat proposatuko izuet, gaurko emanaldian zehar. Diskoan egiteko dezute, abesti batean, diska sarretan bezala kantatzeula Sergiok, eta esan nion, 8 disko bat duzue, rockeroak esate, musikan entzat esate, bandikan diska esatek, diskoak boro bide, disko. Eta lehenkoan aurkezperian elkarrekin bidea ingo jau, ez da izan garrasi talde eta kontu ingo izke jau, da, nahi jat, mintzat, bukatze jaunen bidea, disko esaten nagra maitzeken da, bale, eta ikasiko jat, eta Ja, negat. lehenko hasta ezkenean komunikabideen aurrean ere, egun osoan zehar, diska esan zen dago, beni joan esan esan. Eta bantxe konturatu naiz, momentu bat esan dula diska, eta gero, disko esan du. Flipatzen enitzen. Gero berriro ja diska esaten hasi da. Orduan, gaurko ariketa hori izango, bale? Kontatu zaizu, zenbat aldiz esateun disko, eta zenbat aldiz esateun diska. Bale? Oso ondo. Horre. Ispilu hotxen gainean, errari, ibilitako erromesa. Izan gara noizbait, kristal zatiak, ditugu biriketan. Ikasi dugu amarrak, askatzen, memorian ubean lotako erak. Ingura erdo hilduak, besterik ez dira. Dagoeneko, hotz egiten du oraindik, baina eguzkia atera da. Hotz egiten du oraindik, baina eguzkia atera da. Argia matatu, leioak zabaldu, zubandiak ere atera dira. Argia matatu, leioak zabaldu, epeltasun bila. Trenbidearen beste aldean zain ditugu, goldatu beharreko lurrak. Ingura erdo hilduak, besterik ez dira. Dagoeneko, hotz egiten du oraindik, baina eguzkia atera da. Hotz egiten du oraindik, baina eguzkia atera da. Begira zenbat ondar, ekarri duen itxasora, hurrengo itxas bera, idazteko bion izena. Asko. Emanalde jan egitura ez dugu komendatu, baina pixka jengo duguna da abesti bat jo, pare bat poema irakurri, eta saiatuko gara horien inguruan pixkat proiektua asaltzen juten, eta nolabait lauzpauz eta abestiekin da poema batzuekin, baina pixkat asalpen danak ematen. Eta ere bukaeran norbaitek galderarik edo baldin badauka, sozak galdetu nahi baldin badu, tarte txobat irekiko dugu hortako ere. Orduan abestia eta pare bat poema. Akuarela mingotxak. Artoski eta itoitz gogoan. Goazen beste teilatu batzuetara. Eguraldia ere aldatu da. Antzarek lurralde urrunetara egin dute.
eta hutsik geratu dira postontziak. Iritsi da hemendik ihes egiteko ordua. Nekatu zaizkigu begiak akuarela mingotxei kolorea emateaz. Eta gero eta aterki gehiago ageri da, iluna barrei ateratako erradiografitan. Ezin ditugu orbanak eskatekin estali. Ez dugu harri artean igeri egiten asmatuko. Goazen beste teilatu batzuetara. Laster eraitsiko dituzte zubiak, eta uda babesleku sargoriekin helduko den arren, hemen, dagoeneko, bizikletak ere, antigualeko hitzak izango dira. Bossa nova, balkoietan. Basterra auzo honetara aldatu ginen udazkenean. Alokairua merkeagoa delako hemen, eta etxea apur bat eguzkitsuagoa. Hala ere, ez genuen kalkulatu lehortzera ezekitako koloreak eta tirantedun elastikoak, eguneroko bossa nova, salsa, samba eta kumbia festak, bizilagunaren zabeldantza ikastaroak eta balkoian erre oizituen zigarroak galduko genituenik. Hilaren amaierara errazago iristen gara orain, baina faltan sumatzen dut Leiotik begiratu eta Barrasilgo turismo bulegoa zabalik ikustea. Du bat, ez dugu itzein ere elkarrekin. Igertzen da, ez da? Zeitan gelditu beha, baina zazpirak bi gutxitan hendik soinu proba egiten nahi zian. Orduan, bueno, suposatzet hemen zaudeten gehienok ja proiektu nondik norakoa edo irakurriko zenutela, entzungo zenutela. Kontu da, bueno, Sergio eta Bilok eskolan, Lasailen ikaskide esan ginen, OHO guztian, gero institutuan ere bai, lehenengo eta... Bigarrengo kurtsuak, bai. Nik errepikatu nun kurtxeura, eta Sergio ere institututik atera, eta gurasoek Donostia biali zuten kurtxeura. Orduan, imaginateko esate, Nola ebiltzen ginen, ez da? Nola ebiltzen ginen, nahi da. Bueno, orduan nik pixka ja, bakoitzan bidea, bide ezberdina egiten juntzan, ez dugu harreman askorik edo duki, elkarren berri beti izan dugu, baina, bueno, berak musikan indu bidea, ni beste kontu batzu heldu jot, eta holaxe, orduan, bueno, netzat posa ondila izan zen, etorri izanean, esatea bakarka zerbait egin nahi zula, eta letran egingo nizkion, ez? Bueno, garai hartan, ondola bizpailu urte edo, eta liatuta bileko nintzen, denbora ikizte zertako, eta esan nion, joi, eskertze jat, baina, ezin dut, ez? Eta orduan, bueno, garai hartan aurkitu nituen hor traslado batian, poema zar batzuk kajoi batian, bueno, hori gero kontatuko dugu beste histori bat horren. Hori interesantia historiari oso... Eta, bueno, poema horiek eman izkion, eta hola, eta iaz edoan etorri zitzaidan, ez da abesti bat indiat, edo gustatzen zaik, alako baten etorri zan handik iztegizan bat, pare bat urtea, eta disko oso bat indiat. Dana bukatuta zion, eta, bueno, haupa, eta posik. Orduan, bueno, hemen txenao, hori zatetu guztua, baina protagonista beha da musikoa, eta... Bueno, egia zen, atzo prentza horrekoan izan genian ere, baina berroa da, diska hau etzan atako, liburu hori ez bazen atea, ezta? Eta alrebez ere. Baina nire beste gauzan esan bai, ezkenian beha horre kajoi hartan zeukan poema bilduma horretatik edo, bueno, pixkat harakatzen eta ikusten aber zer aurkitu nezaken, eta egia zen gauza asko ikusi nituen, eta igertzen behar badare bai, jakin gabe edo nire lagunaren bizitzari buruz jakiten nengoela edo, ez dakit. Eta banakin igual, 10 urte o 15 urte idatzitako poema zirela, ez da. Nik igertzen, gutxienez, hori imaginatzen itzan, eta gero kantuaren zanai hartzerakoan edo, hortan sartzen itzan edo. Eta, bueno, egia zan,
nik beti esan diot, bere poemak eta poesia eta batez ere bere gramatika garbi hori netzako asko gustatzen zait, eta, bueno, egia esan, poema bat musikatzea ez da azkenian goiti bera abestea, ez da baizik eta hartu zuretzako gauz garrantzitsuena eta estribiluan sartu edo pixkat zentzua eman, ez da, garik esan nahi duen horretan, da, bueno, nire ganatu nire erara, ez da. Eta, bueno, adibidez, oain joko duguna da, eguzki puxketak. Euriak lekuz aldatutako itxaso puxketak dira. Euriak lekuz aldatu ditu maite ditugun putzuak. Gauak zure begietan amaitzen direnetik. Bizitzak kolorez aldatutako eguzki puxketak dira. Guen hitzak bidali gabeko gutunak apirila managoa. Edo tamarrubiak Espainetan bezala. Gauak zure begietan amaitzen direnetik. Bizitzak kolorez aldatutako eguzki puxketak dira. Gauak zure begietan amaitzen direnetik. Bizitzak kolorez aldatutako eguzki puxketak dira. Opa. Zugandilak eguzkitan. Egun haietan etzekiten oraindik, baina aurreko bizitzetan hasi ziren bien ametsak bezarkatzen. Batek eguzkia eta besteak zugandila tatuatu zutenean. Elkarrentzat lehen aldiz biluztu zirenean, ulertu zuten, egun haietan hasi zela euritan, gaur eskuetan duten erreka. Igande arratsaldeak. Zer diren igande arratsaldeak zure bisitari gabe? Zer eskutatzen duten eman gabeko musuek? Zergatik ibiltzen garen bizikleta urdinetan? Zein itsasotan ote dabiltzan marinel zaharrak? Zergatik gustatzen zaizkigun enarak? Zer diren mareak latitude hotz horietan? Zertarako giltzapetzen dituzten parkeak gauean? Zertan aldatu garen azken urteotan? Zerbait ekarriko duen haizeak hegoaldetik? Zein amets dituzten portura itzultzen ez direnek? Zer ikusten den zure leihotik? Zenbat gutun gehiago idatzi behar dizkizudan? Zergatik den ilunagoa, gaua, egun sentia baino lehen. Bueno, urrego kantua gainez enari buruz dabil eta pixkat, diskari izenburua
hortik atera dugu, kantu honetatik atera dugu. Eta, bueno, Enarak zergatik erabili dugu Enararen ideia guzti hori edo. Bai, bueno, lehenko aipatzen genuen aurkezpenean, ez da gaurko ez daula itzen, aurkezpeneako ez genuen itzen. Orduan, 8 komunikabide zaten, da antxe Bertzola Jan jardun ginean ere. Han aipatzen genuen, bueno, bakoitzak bere historia dakala Enarakin, ez? Eta nik zehazkika zontan, sentitu detela proiektu hau iritsi zaitela, Enarak iristea bezala ez, ilaia oarka bian, ez? Gaur bat azaltzea bestia, igualetzea konturatzen da kolpetik, Enara pila bat ikuste duzu egan, eta gaur itzuli dia, atzo ja hor zauden, etzea konturatzen, ikuste duzun arte alako batian, bueltatu dia, ezta? Eta bizkat proiektu horren eretzat hola izan dela, ez? Oarka bian, zerbait eskatu pasa, eta lehen zantzen bezala disko oso bat egin da, ez? Lehen ez dugu aipatu, eta igual kontatu berrekoa, ohar importantea dalako, ezta? Sare sozialen kontu hori. Poema hau edanak, arkeologia lanarekin notzea ditut nik, ez? Garai batean, Instagrama, Twitterra, Facebooka, sare sozial horiek gehienok izautze ditugu, askok erabilire dituzue. Baina, garai batean, oindela 10-15 urte, fotolog izeneko batez ere musikoan da desente biltzen zena, argazki bat hartu eta gero testu labur bat, ez? Gaur egungo Instagram izango litzatekinaren oso antzeko, ez da? Niko ohitura neukan fotologean argazki bat jartzeko eta gero poematxo bat edo. Eta blogari izeneko beste webgune batean, euskarazko blogak sortzeko beste atari bat edo sortu zen da, han ere blogari.net/malekoia. Malekoia izen burupean, berdina, ez? Hainbat poema sartzen ditun tarteka. Indako poemak, ara igotzen ditun, sinistuta betiako izango ziala, bai fotolog eta bai blogari, ez? Interneten jarritako gauza, betirako hor gehatzen dira, eta ez da. Eta Enarak iristeian bezala, egun batean, desagertu ireiteia. Eta fotolog eta blogari ere, balako baten konturatu nintzen egun batean, desagertu intziala. Eta hilotan askan poemaiek galdu nitura, ez da? Orduan, sasoi hartan, garai hartan, beka baterako poema batzuk aurkeztu nituen, fotologea eta blogarire igotako haietatik, eta haiek dia bekara aurkezteko 3-4 kopia inberko zian, eta bat etxenakan, traslado baten asaldu zitzaidan, ez? Orduan, 35-40 poema horiek dia rekuperatu nitunak, fotologea eta blogarire igotako besteak galdu nituen, eta justu Sergio etorri zitzaidanean proiektu honekin, demora egiznakenean, horiek zian eman izkilonak, ez da? Orduan, ohar txiki hori, Enarak aipatu ditu da, fotologa eta blogari ez dela betiako, eta internete jotzen desun hori ere, ez dela betirako, eta paperako intzatu gaingoz, irauniteula. Bisita. Hemen amaitzen da kilometroen bilduma. Honaino heltzen dira errepideak. Karnetak eman guardia zibilei, harresiak, aparkalekua, kartzela, karnetak eman funtzionarioei, metalak irakurtzen dituen ustaia dugu zain, badugu zerbait. Utzi erastuna, giltzak, gerrikoa, berriro ere bai. Pi. Ea ez dugun besterik, eta eskuz miatu gaituzte zehatz. Baina ustaiak tematiz egitzen du, asaldatuta. Ez dute ulertzen. Erdoildu dizkiguten ametsak dira. Bai. Maletarik gabe, iraganik gabe, dometxik gabe, Enarak etzole dira, azken trenak utzi ditu geltokian.
bere ala zabaldu dituzte lina berriak teilatu guztiatara egunkariei etzaie nabarmentzeko iruditu enarak itzuli dira azken trenak utzi ditu geltokian odeiek baki gehiago dituzte oran gunak erresago doluzten dira oran arramak agertu zaizkigu zapata guztietan enarak itzuli dira zure espainetan abian egiten utzi dazu egiten utzi dazu Lehen aipatu arkeologia moduko lana izan dela, pixkat poema hauek berreskuratzea eta urte asko atzera egitea, baina badira pare bat poema ez zian Sergio emandako zehartakoak, sort hartakoak edo beka hartara aurkeztuta, beka hura irabazetzutenak, baizik gerora, justu proiektu mamitzen izan bitartean, batean edo bestean azaldu zaizkidenak. Lehen irakurri dudan bizita horietako bat zen, lagun bati bidalitako gutunetan berreskuratutako poema bat. Eta oraingo hau ere hala da, ez? Gernikaren bombardaketaren 75. urte horrenean, Euskal Pen Klubak ideia bat eduki zuen, Gernika komatxo artean bombardeatzea mundu osoko idazleen poemekin, ezta? Eta, ekitaldi simboliko hori egin zuten, ez? Iretik bota zituzten dozenaka poema, hizkuntza ezberdinetan, eta denak Gernikari sortutakoak. Eta, ekitaldi hortarako hauxe idatzi nuen. Gernika esaten badut. Gernika esaten badut, Lanbroa ageri da sagarrondorik gabe geratutako historia liburuetan. Gernika abesten badut, maite ditudan bazterrak betetzen dituzte hildakoen izenek, oraindik galdu gabe dagoen toponimian. Gernika ikusten badut, lapurtutako koadro bat dago munduari begira, hemengoa ez den museo batean. Gernika oroitzen badut, zure Espainiak dira, itzaltzen ez den zuak hartuta. Gernika idazten badut, Dornier, Juncker edo Henkel bezalako hitzekin, harriz betetako basamortua zabaltzen da azoka egunetan. Gernika esaten badut, Gernika abesten badut, Gernika ikusten badut, Gernika oroitzen badut, Gernika idazten badut. Errautsetatik koloreak bildu dituen herri bat erakusten ari naiz, munduko Gernika guztiekin batera. Sarajevo, Bagdad, Gaza, Donbas, Kobane, koadroa noiz amaituko den galdezka. Ederra hori.
Azkeneko kantua gotako diagu. Eskerrik asko etortzeagatik. Egia esan, aurpegi ezagun asko ikusten ditut. Piskat urduri neon ez ziren, ja piskat gutxiago, baina... bueno, bakizulako gauzak. Pasain berdia. Mugarik gabeko udazkenak. Ez, igertzen da, hau idatzi zenula, ez dakit, baina imaginatzen dut, oraindik ez zenuela zure alabaren begiak ikusi, ezta? Ez, abesten dudanean, nire alabetaz gogoratzen ez, ezak, Mugarik gabeko udazkenak izango gara beti. Iarko marru bizelaien esperantza beti. Galduen bilduma da gure biografia beti. Espainetan euria ez zaigu geratu Beosteri eskutuan lehortuko ditugu izarak eta Ire begiek nire alabarentzat esaterako Ire begiak nire alabarentzat Ueak itxaso bihurtuko ditugu berri Mareak gaua eraman baino berri Bidaliko ditugu mezulariak zaldi basatiekin Espainetan euria ez zaigu geratu Beosteri eskutuan lehortuko ditugu izarak eta Ire begiak nire alabarentzat esaterako Ire begiak nire alabarentzat Zuek.